Good morning to everyone. I would like to first of all tell Annette that she Egunon, lehenik eta behin Aneti gauzatxo bat. Ez zara lanbide heziketatik datorren pertsona bakarra. Nik ere lanbide heziketan ikasi nuen eta benetan arro nago horretaz. Eta lortu nuen titulua erakusgarri politia da ikusteko lan merkatua nola aldatu den. 80ko hamarkadan nik irratiko teknikari ikasketak egin nituen. Garai hartan bazegoen jendea irratia konpontzen aritzen zena. Eta nik hori zen nahi nuen egin garai hartan. Gaur egun Europako batzordean lan egiten dut eta lanbide heziketaren inguruan aritzen naiz. Baina 76. urtetik lan mundua ikaragarri aldatu da. Baina tira, Anet, lasai, etzara zu eta lanbide heziketatik datorren bakarra. Ni ere bai. Azken egun hauetan, benetan oso jardunaldi interesgarria ikusi ahal izan dugu, baina zuek hortxe gonzarete eroso eserita Jorge Arevalo izan dugu gure artean. Etorkizunari buruz izketan, Mark Vidal ere izan dugu. Etorkizunari begira, ezta? Lanbide heziketaren inguruan hitz egin digute denek, eta Anetek Estatu Batuetako adibidea ekarri digu. Eta datorren orduan zer egingo dugu? Ba, interaktuatzen saiatuko naiz. Espero dut zuek denok telefono mugikorra izatea eta internetera konektaturik izatea. Kursalen bada wifia. Beraz, konekta zaitezte internetera, mesedez? Web horri batean sartzeko eskatuko dizuet eta gero galdera batzuei erantzun beharko diezue. Eta nahi baldin baduzu, galderarik egin nahi baldin baduzu, egin lasai. Baina, hasi baino lehenago, galdera bat egingo dizuet. Zuetako zenbat zatozte Europa kanpotik? Herenak gutxi gora bera. Bera, zuetako irutik bat Europa kanpotik dator. Az gaitezen, hemen nire artean dauzkadan lagunei beren buruak aurkezteko esan baino lehenago, bideo txiki bat erakutsiko dizuet. Nik ez dizuet PowerPointik erakutsiko, lasai. Baina lehenengo bideoa sartuko dizuet. Futurista bat izango dugu eta EA-ren ustez norantzagoa zen. Behin, aspaldi batean, garai batean, enpresek zertxobait egiten zuten eta nahikoa zen, baina gaur egun ez da nahikoa. Gaur egun nahikoa egitea ez da nahikoa. Gaur egun mundu osoa konektaturi dago. Dena da bikaina. Beraz, zer dugu? Zu geratzen zara. Zu zara erdigunea. Aldaketarako muina, funtsa, digitalizazioa, mugikortasuna, hainbat gauza daukagu eta zu zara garrantzitsuena. Zientzia fikzioa errealitate bihurtu da. Gutxi barru automobilek ikasteko gaitasuna izango dute. Gutxi barru bestelako gaitasunak beharko ditugu. Eta zuk zer egingo duzu aukera berri horiek deskubritzeko. Aldaketaren bultzatzaile zarete edo aldaketak gu eramango gaituzte? Aldaketa normala da. Batzuetan aldaketa horiek gutxika etortzen dira, baina orain berehala datoz ikaragarri aldatzen da. Lehen ezertarako balio ez zuena, orain inteligentea da, inalambrikoa da. Gure gorputzek ere sentsoreak izango dituzte eta sentsore horien bidez hitz egingo dugu. Eta hori beste zerbaitekin kombinatuko da, dena areagotu egingo da, eta hori ekaitz perfektua sortzen ari da, aldaketaren ekaitz perfektua, konputazio kuantikoa hor dago, big data deiturikoak hor daude, ikaste prozesu sakona, robotika, eta digitalizatu ezin dena, automatizatu ezin dena, horrek guzti horrek balio garrantzitsu ikaragarria izango du.
gizakiaren gaitasuna, kreatibitatea, emozioa, etika, irudimena, hoiek izango dira ezaugarririk garrantzitsuenak etorkizunean. Ze makinek ondo simulatzen dute, baina ez dira izakiak. Errebotak gure lanaren zati izango dira, eta horri esker automatizatu ezin den horretan zentratzeko aukera izango dugu. Ikus dezakegu aldaketak etengabeak izango direla. Gehiago parte hartu beharko dugu, pentsatu beharko dugu, izan daiteken horretan, eta ez izango den horretan. Ikus dezagun 5-7 urte barru ze gertatuko den. Teknologia eta datuetatik haratago ikusi beharko dugu zein den giza jakintza. Teknologiak nola esango digu, baina garrantzitsuena zergatik izango da, ez nola. Etorkizunean, enpresek ikuspegi holistikoa izan beharko dute, etorkizuna likidoa izango da. Ez dugu ikasiko bada ez bada edo aurreratzeko, ez. Sistema individualak eta ekosistemak izango ditugu. Humanitateak sortuko du benetako balio iraunkorra. Esperientzia berriak sortuko dira, esperientzia horiek aldatzeko garrantzia handia izango dute, eta etorkizuna ez da gertatuko besterik gabe. Etorkizuna guk geuk sortuko dugu. Eta nola lan egingo dugu etorkizunean? Teknologia eskutik eraman beharko dugu, baina ez gara teknologia bihurtuko. Etorkizuna teknologian egongo da, baina garrantzitsuena teknologiaz haratago joatea izango da. Guk geuk izan beharko dugu prozesu horren lider. Okay, I thought of passing this video because on the one hand it's a little bit frightening. Bideo erakusteko asmoan neukan, zergatik aldaketak oso azkar gertatzen ari direlako eta horrek bildurra ematen duelako, baina hor sartu beharra daukagu. Mezua ona da, badirudi teknologia, etorkizuna teknologia izango dela, baina gure ezaugarriek pixu handia izango dute, gure balore etiko, gure emozioek izango dute pixurik handiena. Eta horri ez diogu bildurrik izan behar. Oso zaila izango da makinek ezaugarri horiek aldatzea, eta guk horri buruz pentsatu behar dugu. Eta nik honekin, bideo honekin eztabaida sortu nahi dut. 6 pertsona ditugu hemen, pertsona hauek nazioarteko sareak ordezkatzen dituzte, lanbide heziketaren arloko nazioarteko sareak, eta pertsona bakoitzari bere burua aurkezteko esango digu, bere elkartea aurkezteko, eta esango digute zer egiten ari diren lanbide heziketaren arloan. Balduzu mikrofonik, bai. Egunon. Eskerrik asko. Franz Lehmann naiz. Danimarkako eskualde mailako zentro bateko ordezkaria naiz, neri zentro horrek ordaintzen dit, baina lanbide heziketaren arloan dagoeneko 30 urte baino gehiago daramatzat. Eta guretzat aukera garrantzitsua da hemen egotea, eskerrak eman nahi dizkiot Eusko Jaurlaritzari eta teknikari gonbidapena egiteagatik. Nik ikusi dudana azkeneko 10 urteetan, hemen ikusi dudan Euskal Herrian garrantzitsua da, landutako gaiak oso garrantzitsuak dira. Nik TEA hiru elkartea ordezkatzen dut. Hala, prestakuntza eta teknologia transatlantikoa, Europa eta Ameriketako elkarte bada, 25 urte daramatza lanean, proiektuak eta aldaketak elkartrukatzen ditugu. Eta tartean dugun itsaso hori hor egonik ere elkarrekin ikasten ari gara. Eta urtarriletik ona FT-ko lehendakari orde ere bihurtu naiz, baina horri buruz beste norbaitek hitz egingo dizue hemen. Eskerrak eman nahi dizkizuet lanbide heziketari buruzko informazio hau pasatzeagatik guri ere, eta nire ustez etorkizuna oso erakargarria da. Egunon. Jens Libet naiz, UNEBOK UNESCON ari naiz lanean, UNESCOk duen nazioarteko elkarte bat da, eta zertan ari da estatui laguntza eskaintzen lanbide heziketa hobetzeko. UNEBOK sarea daukagu, sarea nazioarteko sarea da, eta hainbat elkarte erakunde ditu bere baitan, guztiak ere lanbide heziketaren arloan lanean ari direnak. Gure bazkideak zeintzu dira, ba, 250 erakunde inguru, 165 estatutan. Eta era
guztietako lanbideziketari laguntzen diogu. Izan daitezke ministeriotatik datozenak, unibertsitateetatik datozenak, prestakuntza eskaintzen dutena, eta bueno, horrekin, sare horrekin batera zertan ari gara, ba, enpresak sortzeko ekintzailetza bultzatzen, gazteendako enplegua bultzatzen, genero berdintasuna ere lantzen dugu, eta ekonomia berde baten aldeko transizio ere bultzatzen ari gara, beraz, digitalizazio ere lantzen dugu, eta 4.0 industria ere bai, uste dut horrekin bukatu dudala. Bueno, ni neure, ni geniesen bihu naiz, labur hitz egiten saiatuko naiz, normalean, nire egunerokoan, Kanadako lanbideziketako arloan ari naiz, baina voluntario bezala, Federazio Mundialean ari naiz eta kontseiluko kidean. Eta zer da Federazio Mundial hori? Ikastetxe Politeknikoen Federazio hori. Bueno, bazkide bihurtu nahi baduzue badaukat informazioa. Zer egiten du sare horrek? Hainbat erakunde eta elkarteren sarea da, gurea bezalako elkartea. Eta pertsonak ere izan daitezke elkarte horretako bazkide. Eta zergatik da garrantzitsua mundu mailako federazio horretako kide izatea, lanbide heziketako mundu mailako sare horretako kide izatea. Ba hori, hain zuzen ere, sare bat eskaintzen dugulako, ez gabiltza bakarrik Europan edo Ego Ameriketan edo Estatu Batuetan, ez mundu osoko koletxen elkarte bat da. Badakizue praktika onak ezagutzea garrantzitsua dela, lankidetzan aritzea garrantzitsua dela, horrek beste leku batzuetan zer egiten ari den ikusteko aukera ematen du. Bi urtean behin elkartzen gara eta datorren urrian Australian elkartuko gara. Nazioarteko sariak ematen ditugu, era horretako sariak ematen dituen elkarte bakarra da. Eta ez da bakarrik ikasleentzat, hainbat proiektu bultzatzen ditugu. Talde batzuk ikerketa aplikatuan daude, beste batzuk garapen iraunkorrean. Lidergoaren kampus bat ere badaukagu, eta segurasko hori ere oso interesgarria da zuentzat. Badaukagu baita ejekutibuendako lidergo programa bat, bi egunetan lantzen da, eta esan bezala, mundu mailako urrengo kongresua Australian izango da, hainbat argitalpen ere baditugu, praktika honen berri ematen duten sariak, eta esan bezala, demora asko ez dudanez, hemen geratuko naiz, 20 urte daramatzat nik eta benetan oso interesgarria da, oso divertigarria ere bai. Zaila da, Denisen ondoren hitz egite, Santiago García naiz, Espainiakoa naiz, Espainia lan egiten dut, zentru pribatuen Espainiako konfederazioan dihardut, baina ni EBET elkartearen izenean nator. Eta zer da elkarte hori, Europa mailako elkarte bat, lanbideziketako Europa mailako elkartea. Eta Europar batzordearekin batera, Bet for YouTube plataforma daukagu. Europako 24 herrialdetan dihardugu, baina baita Europatik kanpo ere, Rusia eta Hong Kongen ere. 1500 bet probe hornitzaile ordezkatzen ditugu, hau da. Lanbide heziketako bet hornitzaileen ordezkaria gara. Eta zertarako dira hauek, ba, lanbide heziketako elkartei laguntzeko. Eta gure helburua zein da, gure helburua pertsonak konektatzea da. Lanbide heziketan diharduten pertsonak ordezkatzea. Hainbat proiektutan dihardugu, badakit hemengo pertsona asko bazkide ditugula, esan bezala, praktika onak elkartrukatzeko sareak ere sortzen ditugu. Eta Europako batasunean lanbideziketaren arloa ordezkatzen dugu. Kredituen sisteman badiar dugu, kalitate sisteman ere bai. Hainbat lantalde daude gure elkartearen baita. Eta erabakiak, lanbide heziketaren inguruko erabakiak hartzen diren foro guztietan parte hartzen dugu. Egunon, eskerrik asko teknikari ni konbidatzeagatik, oso leku interesgarriak ikusi ditugu, ni Franz Dahl naiz, erbe eretakoa nauzue.
Chain Fine zuzendaria naiz, Chain Bost praktika komunitate bada. Bosgarren mailako kalifikazioen inguruko arloa naiz. Ez gara, ez politikoak, ez estrategikoak, guk praktikoan zentratzen gara. 2010-an sortu zen gure taldea, ikusi genuen arreta handiagoa eskaini behar zitzaiela bosgarren mailako kualifikazioi. 2008-an onartu zen kualifikazioen Europako esparrua, eta hor ikusi ziren zeintzu ziren mailak, zeintzu ziren graduak irakaskuntzaren esparruan. Eta orduan 2013-an Change 5, Change Bost sortu genuen, Europako kualifikazioen bosgarren mailako kontu horietan diarduelako. Hainbat herrialdetan izena aldatu egiten da, baina guk egiten duguna da laugarren maila, bosgarren eta seigarrena konektatu. Baina ez gabiltza hezkuntza formalaren eta ez formalaren edo arautuaren eta ez arautuaren barruan. Enpresen elkarteak ere badabiltza gurekin elkarlanean. Era guztietako enpresek eskaini ditzakete bosgarren mailako prestakuntza hori, eta guk hori guztia koordinatzen dugu. Pertsonek pentsatzen dute bosgarren maila hori maila formala izan behar dela, baina horrek ez du zertan horrela izan. Estrategia hori maila guztietan landu behar da. Arlo pribatuari, arlo publikoari eta bestelako hornitzaile batzuei ere eskaintzen diegu prestakuntza. 5 urte bete ditugu dagoeneko, eta orain beste prozesu batzuetan pentsatzen ari gara. Zer egin dezakegu Change 5 edo Change Bost maila horretan, ba, hortan ari gara. Egunon, ni Alicia Lamos naiz, Esloveniakoa naiz. Eta Eurase elkarteko kide naiz. Koimailako irakaskuntzako zentroen elkartekoa naiz, zientzia aplikatuko Community College eta zientzia aplikatuko enpresen elkartea da. Nazio mailako elkarten goragoko maila bateko elkartea da. Era askotako bazkideak ditugu, 1400 bazkide baino gehiago, Europa osoan batez ere, baina baita munduko beste leku batzuetan ere. Amerika, Hego Ameriketan utxunea daukagu, eta orain ikusi dudan ez hemen Hego Ameriketako jende asko dagoela, ba ongi etorria eman nahi nieke. Eta hau esan da, zergatik gaude gaur hemen goi mailakoak izan da, ba Euresadek ikusi du azken urteotan, ikusi du goi mailako irakaskuntzak bi oinarri ezberdin dituela. Batetik, goi mailako irakaskuntza akademikoa daukago, baina baita goi mailako irakaskuntza profesionala ere, edo lanbide heziketa, baina goi mailakoa. Eta lan munduan zer gertatzen da? Ba, goi mailako graduatuak ere behar dituztela, goi mailako graduatuak, baina gaitasun praktikoak behar dituztenak, eta lan mundua ezagutu behar dutenak. Hau da, gaitasunak behar dituzten, langile behar dituztela. Eta horregatik, gure elkartea lanbide heziketari begira ere badago. Hau da, lanbide heziketa eta lan mundua elkarrekin ikusi nahi ditu, eta horrek konektatzen gaitu zuek hemen zaudeten zuekin. Enpleguari begira ari gara jakina, baina gure graduatuei ikuspegi zahalagoa ere eman behar ditugu etorkizunari begira. Eta bueno, orain hau aurkezpen hau egin da gero, ikus dezagun orain zatirik zailena. Orain zuen lankidetza beharko dut hau egiteko. Beraz, mesedez, zuen mobila atera, alba duzu, zuen mobila, tableta edo ordenagailuak, eta klikatu dezagun web orrialdea. Sartu mesedez web orrialde horretan. irubikoitzmenti.com. Hor kode bat eskatuko dizuete zuen mobilean. Sakatu kode hori hor pantailan daukazuena. Ez duzu zuen perfila ez ezer sartu behar. Besterik gabe menti.comen sartu eta kode hori idatzi hor pantailan duzuena. 2 5 1 6 7.
saiatu mesedez, bestela barregarria izango da nik bakarrik egitea, mesedez. Oraindik ez duzu ezer egin behar, web horri horretan sartu eta zenbakia kode hori sartu. Bakarrik, oraingoz konektatu bakarrik. Eta galdera hori erantzuten duzuen bitartean nik panelari ere galdetuko diot. Eta galdetuko dizu, zeintzuk uste duzu direla lanbide heziketaren erronka nagusienak, batzuei eta besteei galdetuko dizuet eta ikusiko dugu zer den era, zein den erantzuna. Hemengo elkarte batzuk globalak dira, beste batzuk eskualde mailakoak, batzuk arlo jakin batekoak, adibidez Change Bost elkarte hori, beraz, galdera hori da, hau da, zuen ustez zeintzu dira lanbide heziketarako erronkarik nagusienak gaur egun eta etorkizunean. Eta gero eskatuko dizuet erronka bat identifikatzeko. Eta ez errepikatu mesedez aurrekoak esan dutena. Badakit ideiak elkartrukatu ditzakezuela, baina mesedez saiatu ideia berriak sartzen. Eta gero zuek guztiok hitz bakar batekin zuen ustez hitz bat jarri erronkaren berri emango dutena. Mesedez, hitz bat. Eta hori egindakoan ikusiko dugu zein den zuen iritzia. Baina, bueno, Santiago hori galdetuko diot. Zure ustez, zure esperientzia kontuan izan da, zure ikuspegia, bazkide asko dituzu, zuen elkartean, eta hori ala izanik, zuen ustez zein da erronkarik nagusiena etorkizuneko lanbide ziketaren zan. Bueno, nik badakit gainontzekoek ze esango duten, beraz, aurreratutan nik esango dut. Ez dakit garrantzitsuena hori izango den, baina bai garrantzitsuenetako bat. Zein da erronka hori? Zein da hitz hori? Irakasleei eta prestakuntza eskaintzen dutenei lotuta dago. Hiru egunotan askotan hitz egin digute berrikuntzari buruz, egokitzeko gaitasunari buruz, erronka berri aurre egiteko gaitasunari buruz, eta hori ala izanik, nik uste dut gure zentruetara irakaslerik onenak etorri behar dutela. Eta hori erronka handia da. Nola erakarri irakaslerik onenak? Nola izan erakargarri gu irakasle hoientzat? Hau da, nola lortu irakaslerik onenak? Nola emango dizkiegu behar dituzten gaitasunak eta ezagutzak? Nola egin langile horiek kontratatzeko? Ze herrialde batzuetan zaila da lanbide heziketan irakasle onak izatea. Eta gainera prestakuntza eskaini beharko zaie eta garapen iraunkorra ere bai. Nere ustez hori da errenkarik handiena. Denis? Gu lehen pausoak ematen ari gara. Ez dakigu gainontzekoek ze esango dute, baina bueno, nik hitz bat erabiliko dut. Ni biologoa naiz, nahi baduzue ekologoa zehazkiago esan da. Eta nire ustez hitzgakoa garapen iraunkorra da, edo garapen jasangarria. Zergatik? Nire ustez hori datozen etorkizuneko belaunaldiekiko daukagun zor handia da. Gure herrialdean badago herrialde indigena bat, eta hoiek esaten digute beti pentsatu beharko dugula gure ondoren datorren zazpigarren belaunaldi horretan. Beraz, niretzat zein da erronka? Ba, zer egin behar dugun garapen iraunkorraren inguruan. Berdin zait zein den gaia izan daiteke osasunaren arloa, arkitektura, eraikuntza edo arotzen mundua. Berdin zait, baina garapen iraunkorra da kontua. Pentsatzeko modu bat da. Eta pentsatze modua aipatzen dudanean, egiteko moduaz eta pentsatzeko moduaz ere ari naiz. Lehen bideo bat ikusi dugu, ez da? Hor esaten zen, robotek egin egiten dutela, baina gu gizakiok izan garela. Eta nire ustez garapen iraunkorra ezinbestekoa da gure gizartearentzat. Elikagaietan eragina izango du, migrazio mugimenduetan eragina izango du, bioanistasunean ere bai, osasunean ere bai. Eta horregatik hoietan guztietan garapen iraunkorra edo garapen jasangarria ezinbestekoa da. UNESCO-UNEBOK-ek baditu zenbait zentro horretan ari dena, eta
lanbide ziketako zentroekin ere elkarlanean ari gara, eta nola lan egingo dugu klima aldaketari buruz aurre egiteko, ba hor, kampus ekologikoak beharko dira, komunitate beharko dira, kultura berde bat ere beharko da, eta gehiago hitz egin nahi nuke, baina hemen utzi behar. Eta zer iritzi duzuzuk, ea? Azken urte hauetan eta baita hemen ere asko hitz egin da lanbide heziketaren irudiari buruz. Zer iritzi dugun lanbide heziketari buruz? Zer iritzi duten enpresariek, gurasoek, ministroek? Eta zer egin dezakegun lanbide heziketa erakargarriagoa egiteko? Tira, badakigu erakargarria dela gaur egun, baina joan gaitezen bosgarren mailara. Pentsat ezagun bosgarren maila horretan. Niretzat lanbide heziketak badu hor erronka ikaragarri handi bat. Hirugarren mailako jendea behar dute, laugarren mailako jendea behar dute, bosgarrenekoa ere bai, eta baita behar bada seigarren mailakoa ere, gaitasun gehiagoko jendea. Ez behar bada gradu maila batean, baina lanbide heziketak bosgarren mailako prestakuntza ere eskaini behar du. Eta ez beste erakundeekin lehiatzeko soilik, ez unibertsitatearekin lehiatzeko soilik, ez. Badira akademia profesional batzuk lanbide heziketa ere eskaintzen dutenak, tira, lankidetza bide bat posible da. Finantzaketa ere publikoa eta pribatua izan daiteke. Ez dugu beti borrokan ibili behar, ea nor iristen den estatus altuago batera. Badakit guraso batzuek unibertsitatea dutela gogoan, behar bada izen aldatu beharra daukago. Baina nik uste dut hau badela lanbide heziketarako benetan erronka handi bat. Tira. Zehozer erantzi nahiko nuke, edo horretan saiatuko naiz behintzat. Ni ere arronago lanbide heziketatik etortzeagatik. Benetan etzako posteko modukoa da bide hori hartu izana. Baina gazteek lanbide heziketara joatea, gazteek lanbide heziketara joatea nahi dugunean, guk galdetzen dugu, zuetako zenbatek dauzkazue seme alabak lanbide heziketan, eta jendeak ez du erantzuten. Bada, nire alaba ere lanbide heziketan dago, eta ni oso pozinago horretaz. Nire alaba unibertsitatera joan zen, eta orain community college batera joan da. Eta harrituta gelditu ginen, baina orain oso pozik gaude danok. Zerkatik? Ba, gaur egun gazteek, umeek, askotan hor rutxune bat izaten dute, ezta? Ez diegu erakusten badirela nor zeozer sortzeko. Izugarrezko sormena daukate, eta askotan hor txegoten dira pantalla baten aurrean edo paperen aurrean, eta ez dute zer sortzen, eta ikusten dutenean gai direla beraien eskuekin, beraien buruekin zer edo zer sortzeko, horrek izugarrizko indarra ematen die, izugarrizko gogoa sortzen die, eta ikusten dute hobeak izan daitezkela. Eta berriz ere bideora itzultzen gara, ez da, etorkizunera begira jarri beharra daukagu. Etorkizunak zer erronka ekarriko ote digun, ez da. Bide ezberdinak dauzkagu, bide ezberdinetatik gatoz, denok ezberdinak gara. Eta hezkuntza sistemak aldatu beharra dauka, batez ere Europan. Eta mikrokreditoak eskaini beharko ditu, bakoitzak bere bidea egin dezan, bakoitzak ikustezan zer nahiago duen, zer ikasin nahi duen. Eta gure ibilbideak lanbide heziketan egon daitezke, goi mailako heziketan egon daitezke, baina garbi dago denok etengabe ikasten jarraitu beharko dugula. Ikusi dugunez, Estatu Batuetan erretiroa hartutako jende asko atzera berriz ikasten hasten da. Eta hori Europan ere hasia da gertatzen. Masterretan jendia ikasten hasi da berriro.
eta masterretara joaten dira gauza berezi bat egin nahi dutelako, berariazko gauza batean lan egin nahi dutelako, eta nik uste dut hau guretzat erronka handi bat izango dela, aldatzea, batez ere pentsatzen aldatzea. Tira, oso zaila da, nik uste dut dana esan da dagoela, baina Jans, zuke zerreran txin nahi duzu. Tira, nire iritziz, kudeaketa da aldatu beharrekoa. Kudeaketa eta sareko lankidetzari eman bertzaio garrantzi handiagoa. Tira, hainbat gauza entzun dugu azken bi egun hauetan hemen, ez da? Eta ikusten dugu, industria eta teknologia buru belarri ditugula lanean. Izuarezko garrantzia eman diego industriari eta teknologiari. Baina, herrialde asko maila horretatik oso urrun daude oraindik. Hor badago izugarrizko alde bat eta alde hori laburtu egin behar da. Eta nik uste dut horretarako ezinbestekoa dela lankidetzan aritzea eta sarean lan egitea. Moss Kestensek, Harvardeko irakasle horrek, esan zuen, eta nahi asko gustatzen zait, aldaketak beti eragiten digu, baina benetan zirraragarria da aldaketa guk eragitea. Beraz, aldaketak zirraragarria izan behar du. Beti, batez ere, praktikaren eta teknologia berrien arteko aldea oso handia denean. Eta horrela egiten baldin badugu garatzen lagundu, errazago garatuko gara. Eskerrik asko. Tira. Gauzari gehienak esan da daude. Baina, nire ustez, lanbide heziketa oso teknikoa izan da orain arte. Gaitasunetan oinarritu da orain arte. Baina egokitu beharra daukagu. Pantailan ikusten duzu, askoz gauza gehiago ere badago. Beste gaitasun batzuk ere badaude. Eta gaitasun horietatik ere ikasten da. Eta jakina, lanbide heziketa erakargarria izatea lortu behar dugu eta gainera eskulan egokia eskaini behar du, lanerako prestatu behar gaitu, eta bizitza aldatzen ari da. Eta gure langileek bizkorrak izan behar dute eta egokitzeko gaitasun handia izan behar dute. Lanbide heziketan horrek izugarrizko garrantzia du. Eta beste gauza bat ere oso garrantzitsua da. Gaur egun migrazioak izugarrizko indarra hartu du. Eta gainera nik uste dut hasiera besterik ez dela. Biarretzi migrazioa askoz ere biziagoa izango da. Eta beste gai bat ere bai. Aldaketa klimatikoa. Nazio Batuak ere oso kezkatuta daude, UNESCO oso kezkatuta dago, eta gu helburu horien atzetik joan behar dugu. Eskerrik asko. Beraz, badira gai batzuk bain eta berriz agertzen direnak, berrikuntza, digitalizazioa, egokitzeko gaitasuna, soft skills edo gaitasun malguak direlakoak. Ez gaitu honek harritzen, ez da. Behar bada garrantzitsuena da, lanbide heziketak gaitasun bat eskaini behar digula transizioak, aldaketak kudeatu alizateko. Hau da, ez da nahikoa gaitasunak eskaintzea, lan egiteko gaitasunak eskaintzea. Ez da hori nahikoa. Gauzak aldatu egiten dira, transizioak datoz behin eta berriz eta horretarako prestatu behar dugu jendea. Lanpostuak ez dira jada bizitza guztirako, teknologiak aldatu egiten dira, gizartea aldatu egiten da, ekonomia aldatu egiten da, lan merkatu antolatzeko modua ere aldatu egiten da, eta beraz lanbide heziketak ere aldatu egin behar du, eta jendea transizio horietarako prestatu behar du. Badazuetako inor galdera bat duena, galderarik baduzue, galdera bat egiteko denbora daukagu. Beraz, galderarik bai? Galdera baren bat labur-labur, mesedez. Ez? Badirudi ezetz? Ba, pentsa ezazue, zer duzuen galdetzeko gero izango dugu taukerarik. Baina nik gauza bat planteatu nahiko nuke. Beste pantalla bat jarriko dut, eta zuen iritzia eskatuko dut.
Lehen zati honetan ikusi dut erronkei buruz galdetu dizuegunean behin eta berriz aldaketa aipatzen dela, ezta? Bada, gauza bat galdetu nahi dizuet. Gaur egun ze aldaketa mailatan gaude? Gizartea beti aldatzen da, batzuetan bizkorrago, beste batzuetan motelago, baina gizartea beti aldatzen da, beti egonda aldaketarik. Baina gaur egun gure erritmoa, gure aldaketa erritmoa zein da, ze mailatakoa da, hori galdetzen dizuet. Esate baterako, 80ko hamarkadan unibertsitatean egoenean adimen artifizialari buruz hitz egiten genuen ordurako, eta irakasleek eta esate ziguten, mende amaierarako, hau da, duela 17 urte, gauzak era bat aldatuta egongo zirela, eta gauzak ez dira enbizkor aldatu. Beraz, zertaz ari gara? Burbuja bat iburuz ari gara izketan, sistema ez da goiti bera aldatuko, ala zuen iritziz, sistema zeharo aldatuko da, edo disruptiboki aldatuko da. Hau da, mundua ezagutzeko modurik ere ez dugula izango. Gaur egun, danok dakigu zer den irakaskuntza, derrigorrezko heziketa, goimailako heziketa, eta hori dena kutxa batean dago, ez? Nolabait esateko. Baina etorkizunean ere horrela izango da? Etorkizunean ere izango du lanbide heziketaren beharrik? Hau da, aldaketaz nolakoa izango da? Tira, uste duzu edenok, uste duzuela aldaketa egongo dela. Gauzak aldatu egingo direla, beraz, arretaz jarraitu duzue esandako guztiari behintzat. Lehen 125 lagunek eman dute erantzuna, eta orain 125-era iristen garenean amaituko dugu bozketa. Jarraitu zuen bozka ematen eta nik galderak egiten jarraituko dut. Tira, tira. Antzadanez, pertsona batek uste du ez dela aldaketarik egongo, haiene, nire etxaila ote da, ez dana da, nire burua da, nire arduradunak eman du bozka hori. Tira, orain adituen gana joko dut, eta galdera bat egingo diet. 35 minutu beranduago hasi gara, beraz, bizkor-bizkor egin beharko dugu, eta nik gainera joan beharra daukat, egaldi bat hartu beharra daukat. Baina galdera bat, zer pentsatzen duzue zuek aldaketei buruz? Ados zaudete ikusentzulekin, aldaketa disruptiboa izango da, goitik beherako aldaketa bat espero behar dugu, adimen artifiziala, digitalizazioa, gauza horiek guztiek erabateko aldaketa sortuko dute, gure hezkuntza sistemak horretara egokitu beharko du, hau da, nolako aldaketa espero behar dugu, lanbide heziketak badu etorkizunik eta etorkizuni baldin badu nolakoa izango da. Badakit bi minututan horrelako erantzun bat topatzea ez dela erreza, baina saia zaitezte, mesedez. Hans? Tira. Bozketa garbia da, ez? Emaitza garbia da. Ba, ni emaitzekin era bat ados nago. Baina badut beldur txiki bat. Batez ere herrialde batzuetan, politikariak ez dira prestegoten. Ez dira aldaketa hauei aurre egiteko prestegoten. Batzuetan, egitura politikoak oztopo dira. Gure beharretara egokitzeko oztopo. Ni ziur naiz etorkizunean ere lanbide heziketa oso garrantzitsua izango dela. Baina beste era batera azalduko dizuet. Irudika aldezakegu lanbide heziketarik gabeko mundurik. Bai, eskerrik asko. Nik uste dut jakina badugula etorkizuna 4.0 industriarekin eta digitalizazioarekin lanbide heziketak hortxe egon beharko du. Askotan, oztopo teorikoak ikusten ditugu, baina gero praktika behar dugu aurrera egiteko eta hor txe dugu lanbide heziketa horretarako, esate baterako hirietarako ur horniketa. Duela milaka urte akueduktoak erabiltzen ziren Erroman, esate baterako hirietara ura ekartzeko. Ba, 2000 urte joan dira eta oraindik jende guztiak ez dauka ur garbia etxean. Gauzak hor txe daude, horrela daude.
Beraz, teoria praktikara pasa berda eta lanbide heziketak izugarrizko balioa du horretarako. Zenbat denbora daukat? 2 minutu. Ai, ene. Bada etorkizunik lanbide heziketarako, nik uste dut lanbide heziketak izugarrizko etorkizun ederra daukala. Nik uste dut benetan oso momentu politia bizitzen ari garela, izarrak ondo kokatuta dauzkagula. Eta, bueno, sailburu ordeari entzunda, ba, zuek esaten dituzuen gozak eredugarriak dira guretzat. Garapen jasangarrirako 17 helburu aipatu dira, ezta? Ba, denak ere lanbide ziketarekin daude lotuta, eta niretzat hori zoragarria da. Eta zein den adibiderik onena? Ba, hiru emango dizkizuet. Hiru adibide. Txinan, badira 600 unibertsitate zentro politekniko bihurtzen ari direnak. Beste zer esan beharrik ez dago. Kanadan, lanbide heziketara unibertsitatetik datozen graduatu asko datozkigu, ez dutelako lanposturi lortzen. Eta posgraduak ere ematen ditugu, industriaren eskariaren arabera. Hau da, industria ere guregana etortzen da beraien beharrak ase ditzagun. Eta Europako batzordeak gainera esan du lanbide heziketan gutxi barru orain baino 3 bider ikasle gehiago egongo direla eta mugikortasunari emango diotela garrantzia hemendik aurrera. Eta amaitzeko esan nahiko nuke unibertsitatea guk bezala hizketan hasten direnean eta hala hasita daude, horrek esan nahi du gauzak ondo egiten ditugula eta gainera gauzak nahasten ari dira. Unibertsitateak ere gaitasunetan oinarritzen hasiak direlako eta sistema dualak garatzen hasi direlako. Beraz, bai, nik uste dut lanbide heziketak etorkizun bikaina duela aurreatik. Bai, zuetako batek esan du ez dela aldaketarik egongo, ez da? Ba, pertsona horrek uste du ez dela etorkizunik egongo. Ara, gizakiak badu etorkizunik, bai ez uste baldin badugu, orduan lanbide heziketak ere badu etorkizunik. Lanbide heziketaren oinarria pertsona da. Hada, zerbitzu, nork ematen digun zerbitzu, horretarako, horrentzako dago pentsaturik lanbide heziketa, beraz etorkizuna beti izango dugu. Bideoan ere ikusi dugu, ezta? Eta aldaketa aipatzen da behin eta berriz. Eta bideoak esan du gauzak aldatu behar direla, pertsonak aldatu egin beharra daukalako. Batzuek bildurra diote aldaketari. Aldaketa bera ez da ez ona eta ez txarra, berez. Galdetu behar dena da zergatik eta zertarako daukagun aldatzeko beharra. Eta aldatzeko beharra daukagu, bideoan esan digute, aldatu beharra daukagu pertsonari hobeto laguntzeko. Etorkizun hobea, jasangarriagoa sortzeko datozen belaunaldietarako. Beraz, gizakiak etorkizunik baldin badu, lanbide heziketak ere bai, bestela ezinezkoa da. Tira, hau, ziurrenik esan da egongo da, ezta. Baina, lanbide heziketarako definizio bakarrik ez dago, herrialde bakoitzak bere sistema dauka. Horregatik, etorkizunera begira, gauza garrantzitsuenetako bat izango litzateke denontzako sistema bat eratzea. Europa mailan behintzat, Europarako sistema bat sortzea. Disrupzioa egongo da, ziurrenik bai. Eta ekonomian ere jende askok esaten du krisia etortzear daukagula, baina inok ez dakize nolako ondorioak izango ditugun. Eta nik uste dut, edo nola ere, jendeak prestaturik egon behar duela, beti. Eta konturatzen gara horretan enpresak ere buru belarriari direla lanean.
jendea gustora egon behar du gainera, bestela beste herrialde batera joango dira. Mugikortasuna handitu egingo da, Erasmus hortxe daukago. Jendea batetik bestera dabil eta geroz eta gehiago ibiliko da. Adibidez, hemen programa bat egin dezake eta gero beste herrialde batean garatu eta beste herrialde batean jarraitu ikasten. Horregatik, dauzkagun sistemak berdindu, harmonizatu egin behar ditugu herrialdeen arteko elkartrukeak egoteko, nahi baldin bazu beste herrialde batean ikasi ahal izan dezazun edo azken azterketa beste herrialde batean egiteko. Bada etorkizunik, bai, jakina baietz, baina lanbide heziketa zer den hobeto ulertu beharra dago. What you think if the change is needed? If you think no change is needed, probably there's no future. Uste dut egokia dela esatea aldaketak behar direla. Aldaketarik ez badago, lanbide heziketak ez duela etorkizunik izango, baina uste duzuek guztiok hemen zaudetela horregatik, uste duzuelako aldaketa gertatuko dela. Eta aldaketa hori zenbat eta azkarragoa, orduan eta etorkizun handiagoa lanbide heziketarentzat. Hori etengabe aldatu behar da. Adibidez, nire amaren belaunaldian zer gertatu zen, zer esaten zuten? Esaten zuten lan munduan sartu eta enpresa horretan hartzen zenuela erretirua. Eta hori egiten ez bazenuen, hau da, enpresaz aldatzen bazenuen, arrarotzat hartzen zintuzten. Gaur egun berriz, 5 urtean behin ez baduzu aldatzen, orduan bai, orduan jendea pentsatzen du, zugan badagoela gauza arraroren bat. Eta ez dugu esaten enpresa bat baino gehiagotan lan egingo duzula bakarrik. Lanbideak ere aldatu egingo dira. Etorkizunean zer gertatuko da? Langileek lanbidez aldatuko dutela. Eta lanbide heziketak hor izango du etorkizuna. Ikasle bakoitzak bere ibilbidea izango du eta guk horretarako ateak ireki beharko dizkiegu. Ze guk egiten ez badugu, beste norbaitek aurkituko du beste irtenbide bat. Beste norbaitek egingo du. Uste dut gehienok berdin pentsatzen dugula. Hau da, denok ikusten dugu lanbide heziketak baiez baduela etorkizuna. Ta oso ondo datorkin, ni Bruselan ari naizelako lanean eta lanbide heziketaren munduan lan egiten dudalako. Ona da, beraz, nik neuk ere lana izango duala ikustea. Baina, bueno, galdera hauek eginda gero, nabarmendu behar duguna da, baiez lanbide heziketak etorkizuna izango duela, eta horretarako aldatu beharra duela, aldatu egin beharra izango du lanbide heziketak. Eta aldaketa hori ez da aldaketa nabarmena bakarrik izango, etena sortuko da hor, erabateko etena sortuko da, eta berrikusi egin beharko dugu mundu hau guzti hau. Eta gero erronkak, zeintzu dira erronkak? Ba, batetik lanbide heziketak pertsonei egokitzeko aukera eskaini beharko diete, haien ibilbide profesionalean aldatzeko aukera izan beharko dute, bestalde inbertitu egin beharko da, berrikuntza prozesu guztien barruan egongo da lanbide heziketa, eta garrantzia izan nahi badugu, inbertitu egin beharko da. Izan ere, erronka handi horiek ez baditugu kontuan, lan gabe geldituko gara. Panel hau diseinatu genuenean denbora gehiago izango genuela uste genuen, baina denbora agortzen ari zaigu, bukatzen ari da, eta beraz 10 minutu hartuko ditugu bukatzeko. Eta zer egingo dugu 10 minutu hauetan? Bueno, hemen 46 herrialde inguru gaude ordezkatuta, eta beraz urrengo galdera, bukatu aurreko urrengo galdera hau izango da. Zer egin dezakegu denok elkarrekin, lanbidea heziketaren arloan ari garela ikusirik, zehazki hauxe galdetuko dizuei, eta hemen ere bozkatzeko eskatu nahi dizuet, hau da, entzun den guzti honetatik, asko hitz egin dugu lanbide heziketari buruz, bada, nazioarteko erakunde hauek eta zuek nola egin dezakegu gehiago elkarlana bultzatzeko. Europan Erasmus hor dago, badira hor ministroak elkartzen dituzten talde batzuk, prozesu batzuk ondo funtzionatzen dute, baina galdera hauek, 5 hauetatik, egon zitezkeen aukera gehiago ere, baina 5 aukera posible hauetatik, zertan izan beharko genuke lankidetza handiagoa?
Hau da, lanbideziketaren irudia hobetu beharko genuke, hau da, irudiari eman behar zaio garrantzia, horretan izan beharko genuke lankidetza, edo beste zerbait. Sistemak mugikorragoak izateari, mugikortasuna handiagoari eman behar diogu lehentasuna, edo kompetentzietan elkartrukatu behar dugu. Hau da, lan merkatuak zer behar duen identifikatu eta hor kompetentzia bultzatu, hori izan beharko litzateke lankidetza, edo, bueno, ez dut ikusi, baina dana. Bikaintasun sareak bultzatu behar dira, eta hau oso garrantzitsua da, Europar Batasuna horretan ari da, UNESCO ere horretan ari da, eta beraz, bikaintasun sareak sortu beharko genituzke mundu osoan. Lanbideziketako zentro guztiek jakiteko non dauden arazoak, horri eman behar zaio pixua, eta ikusten dut hori dela aukerarik indartsuna, eta bukatzeko, azkenengo aukera zein da nazioarteko kualifikazioak bultzatu, hau da, soldatzearen mundua hor dago, mundu osoan berdintxu izan beharko litzateke? Bueno, ikusten dut, ja, 128 bozkatu dutela, 29. Benetan da postekoa Donostiara etortzea, ze gauza positiboak egiten ari zarete hemen nere alde. Saiat zaitezte mesedez labur erantzuten, zuek, zuen erakundeetan erantzukizunak dituzuen, nazioartean lanean ari zarete, eta bueno, hori ala izanek, zuen ustez zer egin beharko genuke. Hau da, gu Bruselara iristen garenean, zer egin beharko genuke gure esperientziak elkartrukatzeko? Zer egin beharko genuke lanbide heziketako mundu guztiko jendeak elkarrekin lanean jarraitu alizateko? Eta orain, Denis, nahi baduzu, zu hasi, mesedez? Gauza asko egin ditzakegu elkarrekin. Gaur hemen lehenbiziko aldiz elkartu gara, ba nik uste dut adibidez, gehiagotan elkartu beharko genukeela, baina horrekin batera nomenklaturen kontua landu beharko genuke. Gaur egun Tibet aipatzen dute, beste batzuk Bet, beste batzuk lanbideziketa, izenak ere ezberdinak dira, batzuk lanbideziketa, beste batzuk prestakuntza teknikoa. Zergatik erabiltzen dugu hizkera ezberdin hori? Gure buruari kalte egiten ari gara. Guk Bet izendapena orain dela 50 urte kendu genuen gure herrialdean kaltegarria zela ikusten zelako, eta horregatik terminologia hori aldatu egin genuen, baina esan bezala nik uste dut nomenklatura aldatu egin beharko genukela. Eta hor, Francek lehen harmonizazioa aipatu du, ez dauka zentzurik izendapen pila bat erabiltzea, zertifikatua, diploma, gradua, ez. Denok erabili beharko genuke hizkera argi bat, horrela indartsuagoak izango ginateke, hobeak izango ginateke, eta gizartean horrek eragin handiagoa izango luke. Eskerrik asko. Bai, noski, ni ere ados nago, bat nator bozketak emandako emaitzarekin, baina horrekin batera uste dut nazioarteko kualifikazioi garrantzia eman behar zaiela, ze horrek gardentasuna ekarriko luke, konparazioak egin ahal izango lirateke, eta horrela egingo balitz sistema eraginkorragoa eta gardenagoa izango litzateke, beraz hori ere denon artean landu beharko genuke. Kualifikazioen nazioartekotze hori. Bueno, nik ze esango nuke, bada hor beste kontu bat, nire ustez sarean lan egin behar dugu, baina ez bakarrik sarean lan egin eskualde jakin batzuetan. Nik uste dut hainbat eskualderen arteko zubiak ere eraiki beharra dagoela, eskualde batzuk oso aurreratuta daude, eta beste batzuk egia esan da oso atzetik doaz. Beraz, hau guzti hau eraginkorra izan dadin, ekintza sare batzuk izan beharko genituzke. Ez bakarrik elkarrekin hitz egiteko, kontuak eguneratzeko sareak, ez, sare horretan denek elkarrekin lan egin beharko lukete, erronkak asko dira, handiak dira, baina gero zer egiten dugu erronka horiei buruz hitz egiteaz gainera. Uste dut,
lider izan nahi duten erakunde horiengana iritsi behar dugula eta laguntza eskaini elkarri laguntzeko, hau da, teknologia berrietarako materialak, nola sartu hau guztia ikasketa plan berrietan, nola lortu prestatzaileek ikastea ez dela irakasten teknologia berriei buruz, baizik eta teknologia berriekin. Uste dut linka batasunera bidali duzula, zuk nahi zenuen horren alde bozkatzeko, baina bueno, hori, broma hori alde batera utzita. Bikaintasunezko zentruen maila hori izango bagen, orduan erakargarriagoak izango ginateke, irudi ona izango genuke, baina bueno, gure Europako sareak ze erakutsi digu, gure esperientziak ze erakutsi digu. Ba, askotan jende asko dabilela gauza asko, kontu asko lantzen, eta ez daukagu horren berri. Hau da, batzuetan munduko beste leku batzuetan egin dute hori, Europako edo munduko beste leku batzuetan egin dute hori, eta ez genukan horri berriz. Beraz, informazio gehiago behar dugu, elkartruke gehiago, eta mugikortasuna handiago ere, bai, batetik bestera joateko gaitasuna. Beraz, informazio gehiago elkartrukatu behar dugu. Ni lanbide heziketako irakasle izan naiz 26 urtez, eta uste dut horko irakasleak, hor dabilen jende multzoa, elkar lanean aritzeko jende klasea dela, ez dira egoistak berekoiak produzitzen duten horren inguruan. Beraz, mundu osoari erakutsi beharko diogu zer egiten dugun, praktika onak bultzatu beharko ditugu, lankidetzan aritu, eta horrela, pasio horren berri izango dute, eta uste dut hori ezinbestekoa dela mundu osoan elkarrekin aritzeko. Bueno, askotan ipatu da hemen elkartrukatzea, elkartrukatzeko borondate izatea, eta horri horren inguruan Jorge Arevalori eskerrak eman nahi dizkiogu teknikaren berri eman digulako. Denok izan dugu teknikara joateko aukera, eta uste dut erakutsi digutela garbi asko praktika honen berri eman nahi digutela, eta beste pertsonei entzun aurretik eskerrak eman nahi dizkiet jardunaldi hau antolatzeagatik eta jardunaldi honen barruan teknikaren berri esategatik, elkartrukatzeagatik. Ez dut aurrekoek esandakoa errepikatu nahi, baina bost gai aipatu direnez hemen, esan behar dut pozik nagoela, ze Europako batasunari esker seguru asko nomenklaturaren kontu hortan lanean jarraitu ahal izango dugu, badugu beste plataforma bat, 2011an sortua, eta hor plataforma hortan gai hauek guztiak ere landuko dira. Dena den, esaten ari nintzenez, ezinbestekoa da Europa mailan elkarrekin lankidetzan aritzea. Horrela jardunda denek izango dutelako ikasteko aukera, besteek egiten dutenaren berri izateko aukera, baina ez hori bakarrik, Estatu Batuekin ere elkarlunean jardun behar dugu, haiek etorri dira Europara. Ba, gu ara joaten bagara Estatu Batuetara eta hango Community College-ak bisitatzen baditugu, gure ikuspegia era bat aldatuko da. Guk hala egin genuen, gu Ohiora joan ginen, Michiganera, Washingtonera ere bai, eta ikusi genuen gure herrialdeetako sistema aldatu beharra geneukala, Estatu Batuetakoa ikusi ondoren. Beraz, ikasleen ikuspegitik hori ona da. Badakigu munduan zer praktika onak daudela, ez da? Beraz, orduan zer egin beharko dugu? Ba, hoien berri izan eta federazioek daukaten informazio guztia elkartrukatuko. Bueno, azkena izango zara. Erantzukizun handia duzu, bezu zara azkena. Ba, esan beharra daukat, pantailan daukagun emaitza horrek asko animatzen nauela. Eta hemen Key Free izeneko proiektu bat bukatzear daukagu, eta hor zer lantzen ari gara, nola lortu goi mailako bikaintasun zentroak eskualde mailan. Emaitzak oso onak dira, eta etorkizuna hortik dator. Eta beraz, gauzak berrasmatzen ibili ordez, behar bada egin beharko duguna da, egokitzeko gaitasuna landu, azkarrak izan,
resilientzia izan eta kontekstu hortan gobernuek eta erakundeek plataforma egoki eskaini beharko ligukete. Eta horren bidez gure gizarteak dituen premiei erantzun, gure lan merkatuak dituen premiei erantzun. Etorkizunari buruzko jakintza handiagoa lortu beharko genuke. Thank you. So just 2 minutes and you go for your car. Eskerrik asko, 2 minutu baino ez, berehala joango gara kafe hartzen. Bueno, hemen hitz egin duzuen guztioi eskerrik asko zuen ideien berri emateagatik. Badakit pertsona hauek momentu batean esandakoa baino denbora gutxiago izan dutela, dena den alde egin baino lehen beste bideo labur bat jarriko dizuet, minutu bat da, nere Bruselako superburuaren bideo bat, eta berak, emakume horrek, erakutsiko dizue ze pentsatzen duen lanbide heziketari buruz, eta esango dizue zer egiten ari garen Europan lanbide heziketa erakargarriagoa izan dadin, eta lanbide heziketak daukan estatus hori handiagoa izan dadin. Eta non egin dugu hori, ba, gaitasunen Europar astearen barruan. Europa mailako aste bat da, eta aste hori mundu osora zabaldu nahi genuke, eta gaitasunen mundu mailako astea antolatu. Oso bide laburra, bideo laburra da, eta eskatzen diguna da lanbide heziketaren alde egiteko. Ikus dezagun. Nik benetan uste dut lanbide heziketako titulu bat lortzea gure lanbide karrera hobetzeko modu onena dela. Lanbide heziketako graduetuen 80%ak lana aurkitzen du ikasi eta urrengo 6 hilabeteetan, eta lan hori, lanpostu hori iraunkorra izaten da. Beraz, uste dut aukera horrekin denok irabazten dugula, bai ikasleek, bai enpresariek eta baita gizarteak berak ere orokorrean hartuta. Nere ustez, lanbide heziketa lehenengo aukera izan beharko litzateke gazte eta helduentzat, baldin eta gaitasunen batzuk berreskuratu beharra badute. Eta Europar mailako aste hori oso ona izango da horren berri izateko. Joan zen urtean zuek 1500 ekitaldi baino gehiago antolatu zenituzten Europan, aste horren baitan, 2017ko aste horren baitan. Ba, orain 2018ko ekitaldia prestatzen ari gara, eta zuek parte hartzea, zuek ekarpenak egitea nahi dugu. Herritarrek aste horren berri izan beharko lukete. Lagundu iguzue mesedez lanbide heziketak ze eskaintzen duen gizarteari erakusten. Lanbide heziketako bikaintasunaren berri eman beharko dugu, eta hori azaroan izango da 2018ko lanbide heziketaren Europa mailako astean. My boss, I would like to thank you all for having participated. Beraz, nire buru edo arduradun horren hitz egoki hoiekin eskerrak eman nahi dizkizuet gaur hemen parte hartzeagatik. Eskerrik asko Jorge Arevalori eta baita euskal erakunde guztiei lanbide heziketaren alde egiten duten lanagatik, eta ez lanagatik bakarrik, baita hain eskuzabalak izateagatik ere, zuen esperientzien berri emateagatik, eta munduan lanbide heziketa lehen aukera izan dadin laguntzeagatik.